Eta eskerrik asko mahaiburu jauna eta diputatu anderea. Eta baita ere eskerrik asko lan hau egin duten teknikari guztiei suposatzen dugu bidaliko diguztela txosten osoa edo bidali duztela dagoeneko. Irakurriko dugu lasai asko ondorio sakonagoak ateatzeko. Baina egin duzuen laburpena, nik uste dut oso argi utzi duela zein den egoera Gipuzkoan, 12 urtetik beherako haurren kirol hastapenari dagokionez. Eta mahai gainean jarri, askotan esan duguna, diputatu anderea da, 30 urtez egon den eredu bat, eta batzutan, eta nik uste dut mahai gainean jarri behar dela, sententzia hortikan jundela, eta da, islatu nahi izan da batzuen partez, eredu honek ez duela askatasunerako aukera ematen, edo zorrotzegia, edo itxiegia zela, eta aldundiak ez zuela itotzen zituela aurrak edo aurren askatasuna erabakitzeko zenolako kirol jardueran egin duten, edo familien auskatasuna. Ikusita zein nolako desberdintasunak dauden ikastetxe batetik bestera, herri batetik bestera, horrek esan nahi du ez dela hainbeste murriztu, askatasun aukera erabakitzeko herri bakoitzean, ikastetxe bakoitzean nola garatu zezaketen multikirola. Ariketa, horrek eman dituen ondorio batzuk ere bai, nik uste dut mahai gainean jarri dituzula eta eskertzekoa da, bai somatzen zen eta hainbat familiek eta herritarrek mahai gainean jartzen zuten eta helarazi digute genero arrakalak funtzionatzen dula, oraindik ere, 30 urteren ondoren, zaurgarritasun ekonomikoak baldintzatzen duela baita ere aurren parte hartzea, kirolean 12 urtetik beherako aurren kasuan, eta hortik aurrera noski baita ere, baina hori beste kasua da. Eta beraz, askatasun gehiago eskatzen dutenei, zer esango genioke, gure partetik askatasun gehiago zer egiteko, zaurgarritasun ekonomikoak gehiago baldintzatu dezan, genero arrakala areagotu dadin, herri batetik bestera desberdintasunak areagotu daitezen, askatasuna zertarako, galdetu genezake. Zer gehiago egin daiteke, zer gehiago desberdindu daiteke herri batetik bestera. Hori da, horren inguruan ez dakita hausnarketari dakazuten, zekaro, arkitektura ekonomikoa aldatu behar da, eta baita ere eredua, hain zuzen ere, sententziak, oain arte departamentutik, aldunditik, eta nik uste dut denon edo ia gehienen babesarekin onartu duen gutxieneko baldintzatzaile hori, zela multikirolean parte hartzearen bete behar hori, ezabatu egin du sententziak, egun batetik bestera, eta, karo, orain zer, hori da galdera, badakigu lantzen ari zaretela urrengo ikasturterako dekretua, baina horrek planteatzen duen, esango genuke, desoreka handiagorako aukerak nola kontrolatu, hori da, suposatzen departamentuan oaintxe bertan buruazteak sortzen ari den gaia, hainbesteko desberdintasunerako aukera ematen duen eredua, berdintasun baldintza bakar bat ezartzen zuen dekretu horrek, berdintasunerako baldintza hori kendu zaio. Orduan orain, nola bermatu edo nola saiatu zaurgarritasun ekonomikoa edo generoagatiko arrakala ez dela ariketa gehiago areagotuko, urrengo ikasturtean. Hori da, hausnarketa nagusia egiten dizudana, ez da inolako oparirik sententzia hau, inork ikusi baldin badu opari bat hemen gurasoen askatasunerako, gure ustez sententzia honek eta horrela esan behar dugu, haurrak zaurgarritasun egoera eta arrisku egoera batean jartzen ditu, haur batzuk ez gehienak, ziur asko, baina bai talentu izan daitezkeen hoien, izan daitezkeenak, auskalo, ez dakigu, bai arrisku batean jartzen ditu, eta hori mahai gainean jarri behar da. Eta, hausnarketa hori eskatu dizut, zenolako jarrera izan da une oro ikastetxeena, klubena,
suposatzen dugu azken 3 hilabetetan, sententziatea zenetik, bilera sendoak izan egiten zutela, departamentutik, aztertzeko, eta hurrengo dekretuaren egiturare bai lantzeko, zenolako jarrera edia erakusten klub gehienek eta ikastetxe gehienek, kudeatzeko egoera berri hau, ez? Zenolako prestutasuna, multikirola sustatzen jarraitzeko, ez? Eta, Gipuzkoako aur, esango denen, ez? Aur guztien aukera berdintasuna sustatzen eta bilatzen jarraitzeko, ez? Zein den kluben eta ikastetxeen eta guraso elkarten prestutasuna, baldin badakazute horrelako lehenengo hausnarketarik. Eta gero bigarren txandarako ustea pentsatu nekan, baina, ja, konbetatu nizun joan den astean, eta da, aztertuta, badakagu beste realitate bat, eta da, hau Eusko Jaurlaritzaren opari bat izan da, eta gure taldetik behintzat mai gainean jarri nahi dugu, ze ponentzia honetan tokatuko da, eta behintzat gure taldeak mai gainean jarriko du, eta da, badirudi bate pentsa ez dakala inolako erlaziorik, baina badaka, ze Eiza Federazioak kirol federazioak dira. Eta legegintzaldi honetako Eusko Jaurlaritzaren oparia izan da, 14 urtetik beherako aurrek parte hartu ahal izango dutela, orain. Eiza jardueretan, kirol jarduera direla kontuan hartuta, suposatzen dugu, eta horrela da, alduntiek erregulatu beharko dute orain nola parte hartu dela izango duten 14 urtetik beherako aurrek kirol jarduera horretan, ez? Eta horrek, suposatzen dut, lan gehiago ekarriko dula, arazo askoz gehiago, ze, ezin dugu bukatu, opari pozointxu bat izan dela, Jaurlaritzarena, zoain arte, 14 urtera arte ezin zuten parte hartu, lizentzia ukitzea bete beharrezkoa zelako. Eta orain bete behar hori ezabatu da. Horren gainean ere hausnarketa suposatzen dugu, egin beharko duzutela, fauna eta flora departamentuarekin, aurrekin, lotura ikaragarria dakan departamentu horrekin, ikusteko nola lotzen den hau, aldundien partez, kirol departamentuarekin suposatzen dugu, ze, tokatzen da, eta gure partetik behintzat ez dugu ikusten nun dagoen kirolaren jardueran, eizaren jardueran kirol espiriturik, baina, nire sartuko ez, nire ez delako eiztaria, baina, horrela dago erregulatuta. Orduan, horren inguruan, ea lanketari aurre ikusi duzuen edo ez, edo bintzat, intentzioa dakazuten harremanetan jartzeko, lanketa bat egiteko, Lurralde Oreka Berdeko departamentuarekin, opari pozointxu hau erregulatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, diputatu Anderea. Hay una cuestión sobre el planeamiento para el siguiente curso que sí ha contestado, pero la otra reflexión que le pedía, si acaso en el segundo turno, aunque no tenga que ver con el análisis, aprovechando que está usted aquí, pues es importante porque es una realidad que ocurre ahora mismo. Fue este cambio que le he manifestado ocurrió en Semana Santa. El 3 de abril el 3 de mayo fue cuando se aprobó ya oficialmente este cambio en la ley de caza que, obliga a las diputaciones a regular cómo van a participar los niños y niñas menores de 8 a 12 años también en la práctica de la caza. Para los indicadores futuros. Respecto a sobre estos discursos de la libertad y demás que podemos escuchar en la calle y también en muchos otros espacios, sí que manifestarle que desde nuestro punto de vista son discursos, y esto es una reflexión, que de alguna manera ponen en duda las obligatoriedades en edades tan tempranas. Curiosamente, en edades en las que la educación es obligatoria, y creo que nadie pondría en duda a día de hoy, al menos de momento, la obligatoriedad de aprender matemáticas básicas de 8 a 12 años. Igual llegará un momento en el que también habrá quienes pidan también libertad para que los niños que no les gustan las matemáticas dejen de hacerlas. Pero creo que todos estamos de acuerdo en que hay unas edades en las que hay que garantizar la igualdad de oportunidades y que conseguimos que nuestras futuras generaciones
tengan unos mínimos desarrollos básicos, tanto cognitivos, físicos, intelectuales, básicos que sean iguales para todas y para todos, precisamente para que el nivel de renta o el género no sea condicionante para el desarrollo futuro de las personas. Y un pequeño matiz con esto, un ejemplo muy sencillo que le va a poner algo muy en Irún, una realidad, y esto que ocurre en muchos municipios. Hubo una época en la que aprender a nadar era una cosa que era obligatoria a través de los colegios con los ayuntamientos, y llegó un momento en el que, bueno, en este proceso en un proceso que pasó el polideportivo a ser de gestión privada y demás, se dejó de hacer eso. Bueno, pues luego hicimos un estudio se hizo un estudio desde el ayuntamiento sobre cuál era la participación en las diferentes actividades que ofrecían los polideportivos y otros servicios municipales, y nos dimos cuenta de que las niñas no estaban aprendiendo a nadar en Irún. Qué importante es a veces poner algo obligatorio a través de las AMPAs y de los colegios, porque resulta que ha habido unos años en los que habrá pues mujeres de Irún que igual no saben ni flotar. Entonces, por eso digo, lo pongo encima de la mesa, porque los adalides de la libertad de elección, pues muchas veces no son conscientes del perjuicio que pueden causar a futuras generaciones esa defensa férrea de la libertad sobre qué prácticas deportivas tienen que hacer o dejar de hacer los niños y las niñas de 8 a 12 años. Porque todo tiene consecuencias positivas y negativas. Y el exceso de libertad en los menores también tiene efectos negativos a largo plazo. Curiosamente, bueno, sin más, como reflexión. Es que ricasco.